zatoz bertso galekutara, zuk ere ez dakizu zertara. Zuk azkeneko urtea duzun erara, gu berriz itzuliko gara. Lano batera bagoa seguru, ia edo zer lortu dezakegu, biderren Kristina baldortu badugu. Amaren ama deitzen da amama, ari nola esplikatu abana, han erakurtzen dute liburu bana. Lasai, lasai, larai, urtean behin elkartzen dira bidarrai, barrein da banatzen diren biarrai. Lasai, lasai, larai, urtean behin elkartzen dira bidarrai, barrein da banatzen diren biarrai. Trinketearek herria eta frontoina, ta gero melokotoina, titokian zenbatkoina, baby, arbolina, tirolina, erraftina, guztia, zoginan legean feina, egin dugu kristontina, bauz, ekipo, hau ez da betiko, hau gabe munduak ez du mereziko, jartzen bazarete noiz bain nostalgiko, iparlara igo zaitezten dakito, ekipo, hau ez da betiko, hau gabe munduak ez du mereziko, jartzen bazarete noiz bain nostalgiko, iparlara igo zaitezten dakito, lasai, larai, urtean behin elkartzen dira bidarrai, barrein da banatzen diren biarrai, lasai.